Leire Kazamaju elgergara ideitzen naiz, sohutaja naiz, sortzez, siberutaja beraz, eta 23 urte ditut, eta behian egiten dut lan Baionako erredakzioan. Kojikaren mezua egiteko proposamena iritsi zitzaidalarik, egia ezan beldujez hartu nuen hasieran, eta pixkat panikoak harturik aurre ikusi nuen ezezkoa ematea hasieran, eta gero pentsatu nuen proposamen hori ezin zitzaiola ez da ere ezezkorik eman, eta aukera paregabea zela, eta bai zazpinaka agian baginuela zerbait kontatzeko, eta hola orduan azkenean baietz, eta egia ezan biziki pozik proposamen itzela baita.